Audio Jungle. Audio Jungle. Gure gimnasiako klaseak. Jakin ezazue hauek ez direla gimnasiako klaseak hauek. Iñaki irakasleak ongi esaten duen bezala. Tira ba, gaur gorputz hezkuntzako saioan futbola! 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 Beti! Tira, aduki zerika jarraminez, lasaitu zaitezte. Gaurkoan beste zerbait landu beharko dugu eta, ea, galdera bat, zuentzat zer da gorputz hezkuntza? Futbola naritzea, atze galdera inosoa. Buruari horretan ez alduzu futbola beste zer? Bai, saskibaloia, eskubaloia, futbola, horrelako kiroletan aritzea. Bai, esan montezerari bakari. Jolastea, gorputza munitzea, lagonikin ongi pasatzea, ere bada gorputz hezkuntza. Jakina, horiek ere lantzen dira gorputz hezkuntza ikasgaian. Ados al zaudete? Bai! Eta dantza, antzerkia, erlazazioa, ez al dira gorputz hezkuntza lantzekoa. Astoren putza, edozen aspertzeko modukoak dira dantzak eta antzerkia. Nire kirolak baino gehiago izan zizkit. Lasai de... Ea, beste galdera bat, gorputz hezkuntza eta eskola kirola berdinak al dira. Berdinak ez, eskola kirola nahi duenak ematen du izena, ez dugu zertan denak parte hartu da. Eskola kirola kakaztarra da, nik derrigorrez ematen dut izena, gero antigoko jokatzeko, baina benetako lehia. Eta gainera eskola kirola ordaindu hori bat da. Eta derrigor behar dekatu baduzu, eta nire ez etorri izatiko. Ara bestea, denak izuzu. Ez da da idazkenapeta. Eskola kirolean beste eskola parteak ikitza ditugu. Eta edera da hori. Gorka, errespetu apur bat. Denok dugu geure iritzia emateko eskubidea eta. Ea, jarrai dezagun hausnartzen. Zuek zertarako egiten duzue kirola. Ongi pasatzeko, nik ere eta pasatzen dut, nahiz eta batzuetan eskarrak izaten ditugu, baina begietan barre garantatzen ditugu. Nik kirol batzuk gustuko ditut, eta beste batzuk berriz gustatzen zaizkidan gondara ezagiteko. Nire zait izteritza gustatzen. Azen nazka. Gorroto dut kirola egitea. Ara, gure iristen, botxokin marmatea ematen zu. Niri horre izteritza asko gustatzen zait. Gorpuzte ditzikin pila bat botatzen duare dutzen zait. Eta gero dutxe doketartzea. Zerako zero. Ez altzaizue iruditzen osasunaren ere honetzen daitekeela kirola egitea. Bai, nina kirola egin ondoren, asko gustorago sentitzen da. Eta ez dut egiten, aldarte betara ezaten dut. Orduan baden, askaren ez dela egiteta fiskorik berrire. Beti zuen aldatik etlanean eta... Ixin zainez eta zoz zakutik altzera gorka, zuetik dontakeneak isatu. Lasaitzeko esan dizuet, favorez, errespetuz jokatzen ez badugu, jai dugu hemen, entzun, denoi diotxuen. Kirola egiten moda osasuna zentzen da, amak askotan esakitu hori. Bai, txuradien ez diozu kaso eskorik egiten amari. Utsi behia bengoz batean. Nire esan dikuak ibirigiteak egin zaidala, bizkarra zentzen. Ni ere jogara jaten ez ligarreko egonetzina lasaitzea, eta asko da duten. Gainera, ongi pasatzen dugu. Ondo da, postura izain gustura ebiltzen zareterako kirolean. Ea gorputzen mugitzen dugu. Berotzeko 10 paseo jolasera jolastuko gara. Nortzuk dira zeretako bigarrena eta bederatzigarrena? Bane, zeuk aukeratuko duzu lehendabizi. Eta mutil bat aukeratu beharko duzu. Ondoren taldekideak txandak aukeratu beharko dituzue zuk eta Anderek. Eta Anderen taldea jantziko ditu Petro. Ados? Upetrekin tiratxatari ez dute inoiz garbitzen. Eta zuk Ander neska eta aukeratu beharko duzu lehendabizi. Peru, Nagore, Maren, Andoni, Meñat, Irati, Onintza, Markel, Imanol. Ara, bukaeran, gildak aukeratzerakoan, betiko esatzak eta arpegirak ikusten dira. Artu, Nikole! Baiztera, eitorkin txapel horrek, ez daki jolasten eta. Dago beste inor? Tira, Mireia orduan, potola dago baina gutxinez traba egingo du. Ez ditut nire saioetan adierazpen arrazistan edo aztertzainik onartuko. Esaten dizuenan azkeniko aldia da. Entzun? Aukeratu maio, ez da beste inor gelitzen. Zer ingo dugu, tira. Maio. Gorka. Gorka, anoputa hori, jantxak urtsitxer ustel eta lerdo bat data. Ba, Gorka. Eta gu, aizu
beti izaten da zaila ikasle batzuentzat. Guztiek ikasten dute lideraren inguruan edo talderik honen egotea. Azkenetako aukeratzen bazaituzte, gogorra izaten da hori. Azkeneko hori nire baliotxo beharko genituzke. Ea, has gaitezen hamar pasion jolasari. Aizue, kontu zibil gero, hau jolas bat besterik ez da. Irabazteko beharrezkoa ikusten duzu aurkaria mintzea, naiz eta nahi gabeza. Ondo dago lehiakorra izatea, baina muga behitu gabe. Jokoan, ez bada dena maten, ezin duzu hobetu. Ez dara sekula jokalarina izango, begira Ronaldori bestela. Zer da lehen ematea? Zerra baino da hori? Lehen amatea, barelakoetan astakiduen moduan jokatzea, erasumitzea, erasertzea. Horra din garbiak, gorka ere petea xaretzen da. Eta zer dakizuzu? Zuk ere, ez dakizu batzen, eta dozen gauzatik protesteak jartzera beti eta. Beno, bakia behar dugu, ez gara hemen trapizara bateratzen hasiko, ezta? Ea, jarrai ezagun da onartzen. Zuen gustatzen alzaizue kirolean norbaiten indarkeria erabiltzen duenean. Ez, min hartzen da eta errespetuz jokatuta ere. Bada kirolen esaterik, hori esaten duenera eta mesire buruz. Bai, orduan zergatik ematen dut ikastekanen eskezu duena ari direnean. Ez erantzun, nik erantzun modu, ezakitzelaka futbolean. Ez dugu zurako baliorik pasatzen baitatzen da hori. Horrela ez dugu ikasteko modurik izan du. Gainera, gaizkir jokatu gure egiten mazaitzue, erri eta egiten duzue beti. Zuek bakarrik jolastu nahi duzue, errokuz garantzat txarete. Jokoan gehiago egin bazten dute agian jolastu gogorrago izan lehiakorago, ez beldurtu, baina guztiutzak zarete. Edertori zara hande, ez zuzu parekorik. Lotxaga bekeria gutxiago hemen, entzun? Hamar pasion jolasarekin jarraitu aurretik. Hain lehiakorrak zaretenez, lehiaketa bat egin dugu. Oraintxe eta hemen bertan. Eta gainera, neskan mutien aurka lehiatuko zarete. Hori, ideia bikaina hori. Begira, honako hau dingo duzu. Bakoitzak kirol modalitate bat aukeratu beharko du. Eta modelo desfile lehiaketa bat egingo duzu. Ea, joan prestatzera. Audio Jungle.
jokatzen garela, baina zuek beti egin duzuela egiten duzue. Noiz ateratzen dira ondo jolasa? Ondo jokatzen dugunean, tramparik edo faltarik edo baina. Ez dakit, ondo portatzen eta saretzen ez ganenean. Ondo da, jo garbia dagoenean, ezta? Inor badak izan den hori. Borrokatu gabe jokatzea. Bata bestearen jokoa ez zapaltzea. Irazten eta galtzen jakitea. Oso ondo, beraz, denotaki hurrengo saierako hartu gareko jarrera zein den, ezta? Lagundu material guztia jasotzen eta dutxan. Ara, dutxara ez dugu entendirik atera eta. Zuere, dutxaren manor, gero gela horregatik goten dagoen inglés. Batzuk ez da erdeako dutxatzen. Ideia, gaixo azaltzen. Barean zuen ama jartzen duelako rugatitxara dela eta ez zarela dutxatuko, eta ez dut oso ondo ulertzen esan nahi duen. Zuen etxean egularri horreak izan dutxan zutaren. Barduan hemen ez duela zurik. Beroa eta instalazio guztiak gabe. Ez zazpila guztietak itxo ez da? Horrela ningu. Itxara bide, galdera atertu nahi izan. Akaso lotxean maten dituzule damien aurrean dutxatzea? Izan gustatzen gortutu, eskete dutxatzea lotxean mutunik. Oso garrantzitsua da, norberaren buruaren bidea montutzarekin izan ditzea. Banoien bioto ematen jakitea ero garrantzitsua. Zuk hartu lasa, eta ikusiko dut ez zula arazenik zure gorputuz lotxatzeko. Eta laguneko bihartuko zaituzten. Bere isilaldia betetzeko bere mokoa du. Zer aukera eskaintza dute ikasleen beraien isilaldia betetzeko? Kaixo egunon, eskola kiroleko informazioa ekarri dizuet. Betiko kontua, nik nazretu izera gari bat morik. Nik ez eramango dut, baina soilik kantu konfokatzeko eta derrigorrakelako, bestela ez nuke emango. Neskak, zergatik ez ere apuntatzen eskola kirola programa hori bintzera aukera zagarrako? Zuri iristu zaitu hori, aukera paregatea, bai, guztietzat bai, ez guretzat ordea. Egia da, guztiek ez dute arazorik edozein kiroletan ibiltzeko. Futbola, sesioa, errutia. Neskik berriz ez zaigu futbola beste gustatzen eta horregatik, baztertu egiten gaitu. Neskak indar gutxiago duzue, eta gu baina gutxiago praktikatzen duzue, beraz, normala da jolasten ez zutea. Makarragoak zarete. Baina denak ez festibalen futbola norma da. Bueno, baina mani da. Bai, baina dantzan, soka saltoan, eta bizaketan egin behar direnean, gu, hobeak gara. Bai zera! Beno, nahikoa! Hau da jategia. Ea, jarra izan gauzun arte. Zuen ustez zaitasun eta aukera berdinak handituzten eserketa guztiek kirolen. Ez, neskentzako zailagoa da dena. Neske gutxiago entrenatzen dute. Bakoitzak zaretasun eskuekin ditu, baina berdin du eserketa hundiak izan. Nire ustez kiroletan mutilek ez zaien nesken adina bera eskatzen. Guri etxean notabla bateratzea eskatzen dugu, eta mutilei ordea lehiaketa diraztea eskatzen dugu. Agian, Messi moduko erazkotaragin bat etxetik aterako aukera uste dute, eta sosak etxera karriko dituzterako. Horregatik irizten aldiran esken gutxi kirolei Bai zera, mutilak neskapnio hobeak garelako elten gara kirolari profesionala izatera neskak baino errazago. Hori bezu biribila da, badaude neska mutilak baino hobeak ikasketxoak dira. Begira bestera mailaren Oiana Cortazar, Edurne Pasadar, Mariano Txorra. Ez esan tontokerik, ea, esan zer kiroletan diren. Neskak mutilak baino hobeagoa. Atletikeko neskak gehienetan txapeldunak izan dira, eta mutilak ordea sarrikamena mailara jaisteko moduan egon dira, eta txapel gutxi irabaztu dituzte. Nahi duzuen esango dute, baina kirolean neskek
dute mutilen adina diru eta oske lortuko. Zuetako jo sentitu aldean izateko kirolean. Bai, tira, mutilen eski burla bete dut eta hori ze gustatu. Niri ere bai, laetzen duzta. Reba izan zelako baztertzen aurten, arregatik batzuetan eta eskupak egira. Nire eta lepore jaketetan izugarriko pelka botatzen uztiatu. Horrek mire batetik eta jolatzeko eta parte hartzeko gogoak. Hezkuntzako saioetan ere, nesabera mutilek batera jartzen gaituztenean mutilek beraien artean bakarrik pasatzen dute baloia. Nesak alferrik izaten gara bertzat. Eta noiz dut, baloia hartzen lortzen badugu, segituak entzen ditu. Hori normala da, izan ere, jolasean helburua irabaztea da. Eta neski pasen dutero galduko genuke. Matematikako lanetiko eta zu oso agia. Menarregatik izetu eta dezibotatu. Eta derki asko apuratzen duzu bestean lan. Ez da munduko kopa jokatzen dagoengo bagina ere. Baloiak izan ez dago, nola semonten nahi duzuek gure maila hobetzea. Nire ustez, askoz garrantzitsuagoa da. Ondo pasatzea, denok batera jolastea eta gozatzea. Irabaztea edo galtzea, bigarren mailako kontua da niretzat. Benetan gure segietan lehiagoretan zer jokatzen dugun, ez errez. Niri kirol eskaintza, ez zait bate gustatu. Saskibaloia, futbola eta eskubaloia besteik ez eskaintzen eta. Zergatik lehiatu behar dugun eta aste horretan, beste eskola hau bat sortzen da. Gogotrenen dagoen beste lehiaketekin. Marrazki lehiaketa, olerki lehiaketa, ipuin lehiaketa, tortilla patata lehiaketa. Zergatik ez du eskaintzen beste zerbait. Liatu beharrik ez den beste kirolen bat adibidez. Eskola kiroleko hartzera nahi zuen kritikak eta gomendioak helarazi beharko ditu. Gorputz hezkuntza eta dantza eta gorputz hezkuntza. Ere, haze lanak irakaslearentzat. Gaurko saioan, dantza bat ikasi behar duzu. Dantza ez, horiek esin kontuak dira. Hori ez da gimnasioa. Zein ondo! Isiltasun apur bat, mesedez, gaur dantza ikasiko dugu eta kitu. Dena den, inezazue, dantzaz gain, bestelako jarduera batzuk egingo ditugula beti ere, dantza ondo ikasi eta dantza bat nortu. Beraz, zuen eskoago noiz hasi beste batzuetan. Saioazteko eta gorputza erotzeko hainbat motatako musika jarriko dut. Utzi gorputza libre mugitzen eta gaboitzari barruk ateratzen zaituena egin. Treat you right.
Euskal izena du, baina Euskal Herrira gurria izenez ezagutzera dituzua. Eskuineko eskuarekin 8 urratxetan bira oso emango dugu eta gure lekutara itzuliko gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, orain zuek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Orain berdina ezker eskuarekin. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain zuek. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain bizkarrez. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain zuek. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain begiz. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain zuek. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Orain artisten zatia dator. Lehenengo bikoteak eskutik heldu eta fondora jokungo da eta itzuri egingo da. Ander, eserian eta baile montaitez. Zait inporta ukak azarra da. Aspertu naiz, ez ditut errespetu falta gehiago nartuko. Norbaitek gehiago Anderekin joan nahi aldu? Zer gure, Anderekin joan nahi duzu? Ez markatu nekatuta nago eta. Ixo! Artisten zati egin gero, bakoitzak bere hilarako artistari jarraituko dio bukaerara. Orain artistek egingo dute. Baina nola zer egin behar dugu? No entiendo. Geldi, hori da, hor zubi egin eta gainontzeko azpitik patxa eta bakoitza bere lekura aurkituko da. Baina orain, nortu dira artista? Mireia eta Andoni. Andonik ez dio Mireiari eskua eman nahi. Beti niri tokatzen zait honekin. Ganora ez eman eskua. Ba, hautsi da guztia, hemendik aurrera behin eta berriro dena errepikatzen da. Egingo dugu musikarekin? Bai! Zer, Ander, ba, ez duzu behin esateko? Hau ez da seketa, nik ez dut hau egingo. Beno, iritzi zaldatzen baduzu, bat izan nola jokatu behar. Itxaron. Hurrengo dantza egin dezaket. Jakina, Ander, nola ez, baina badakizu nola jokatu behar duzun, ezta? Ea, jarri izagun dantzarekin. Korrika, alma santoa, aide, korrika, arraio pola, aide, korrika, dita korrika, aide, korrika, beton deidura. Esta
Baserrikoen proposatu dugu. Bai, baina, hau ez da dantza. Arrazoi dute ondorik eta dunak. Ondo dago, enak eta gozit. Eta zergatik diozu hori, ez aldauka monumenturik. Dantzako zera inkorak dira, erritmoa eta koordinazioa lantzeko. Beno, gaurko nahikoa bindu. Dantzakontuak zer esate izaten dute gondotzako klaseetan. Batez ere mutilek gogoko ez dutelako. Baina, azkenean, kozkozik dantzaren. Larunbat goiza heldu da, eta astero bezala eskola kirola programaren barruak kirol partidak kontatu dira. Gure ikasleak prest daude saskibale partide bat jokatzen. Saretek gertatu horren bezala, entrenatzaileak berko dituzte epailerarak, eta haien ordez figurasok berko dituzte entrenatzailerak. Ikaskideak elkarren kontra arituko dira, bi taldeetan banatuta. Talde batean Xantiagina erroko da entrenatzaile moduan, eta bestea Pili, Gorkaren ama. Figurasok urduri daude, ez da bizi bi taldeek berko dituzte, eta otoren taldearen jokoa bileratu. Ikusi. Neska-mutila, etorri hona mesedez. Ea, beru, zenbat lagun jolastu bat dituzte taldean? 11? 11? Gure partida batera ustan duzu gara. Ez, ostek erakitzo. Zein azkarrak diren neska-mutila hauek? Nabarita zein ikastolara joaten zarete. Jakina, beru, 5 lagun irtengo dira lehendabizi. Pili eta Xanti burubelarri hasiko dira taldeak egin. Bata ara eta beste aurra. Esan. Hori da, neska-mutila! Ai, penalti! Gainera hori barren izan da. Ba, zerute botatzen da penaltia. Baina, Xanti, saskibaloia ez dago penalti. Barkuan... Beno, berdin dio, aurrera neska-mutila, zue betxapeldunak zue! Iruxenten zikina memeloa! Gainerdo galanta, zakil buruarako hau. Ea, bio kanporatua! Ander negarez hasiko da komentaren gorotez, muntzatzen dut baitute. Eta ez du inondik inora onartu epaiak esandakoa. Lasai, Ander, ez da zer gertatzen. Txokolata pulpan nahi duzu, lasai garri hona da. Bene izan da zuko goratzea, Ander. Xarrera itxusiaren ezorkaria, baina zenen horrela erantzun behar. Beraz, ikusi duzuen moduan, jokalari talde bakoitzetik bana kanpora joan dira. Epaiak alagitu. Bitartean, kontrako taldeko gurasoan dudura pozik dagoela dute. Bi guraso baina hartzen dizberdinak ezta. Ondo egin duzu Gorka! Ez zai aurrera egiten utzi behar! Bikain Gorka, bikain! Orain ez dira sartuko klua altzatzen, kokildatzen gelditu dira! Animo! Ixo, orain dago partia beronean! Begira, hartu nire telefonoa, aurko kupillo bat dituzu. Ez alduzu klasroien jolaserik nahi. Julen harrituta geldituta. Egia esan, harrituta eta harrituta gelditzeko modukoa izan da Pileren jarrera. Telefonoa hartu behar izatu, isilik gogorik gabe, baina zer erremedio.
bigarren zatia jokatzeko. Partida irabazi behar dugu ala edo nola? Azkarrago jolastu behar dugu. Mireia, garrazkila azkarregoak ikusi dut, aizu! Losa eta emate dute, bagalaria irabazia utziko diezue. Lase gazteak, oso nari zarete, bikain, profesionalak irudizue. Ale, partida estera doa eta? Segi korrika! Lasai! Hartu izketan baloia eta segi korrika! Boterik eman gabe! Ai, boterik eman gabe! Balio teniko dizeteta! Xandi, favor, ez dago ez da errupia. Ari, partida bukatzen ari da eta bota hemen eta babalera lakoak. Partida galdu behar duzue. Txamari gabail galdituko zarete ezin dakizuek. Animo, zuena da partida eta! Isil zaitez, Julen, zer nahi zu munduriko bat jasotzeara? Isil zaitez du, Gorka, deno berdin pentsatzen dugu eta. Adela Xandi eta zura garen artea. Gorka, bere amaren jarreraz konturatu da. Eta lotxa eginda gelditu da, jakin. Izan ere, garrantzitsuera ongi pasatzea da. Eta halako adeietan areta gehiago. Kirolarekin gozatu egin behar da. Eta zuek ere ala egin beharko zenukete. Aldu zuen neurrian, jarduera fisikoa praktikatu eta gozatu. Osasuntxo sentituko zarete. Gozatuz ondo pasatuko duzuek.
Audio Jungle.